Bai, lehenengo momentutik medikuek ikusi ninduten ni uste nuela baino larriagoa da, eta lehenengo momentutik ikusi zidan lehenengo medikuak esan zidan, ebakuntza egin bako zela bai edo bai, eta zirujanoak ikusi behar izan ninduen, saiatu ziren 3 aldiz sudurra ongi jartzen eta ezin zuten, eta esan diate ez dagoela beste aukerarik ebakuntza egitea baino. Gertatu zena oso erreza, egin zen greba egunean egin zen manifestazioa, normaltasunez, bukatu zen manifestazioa eta Labriten bukatu zen eta horra hartu zen polizia eta eskatu zigun desalojatzea konzentrazioa. Orduan gu joan ginen pixkanaka atzeratzen, baina inbeste jende zegoen non ezin zen ustu lekua eta ja hasi ziren ikusita ezin zutela, hasi ziren ja joka. Orduan, momentu batean gu geunden, zen manifestazioa guzti lasaia eta momentu batean hasi ziren ja ostikoka eta nahi konkretuki polizia batek jozian ukabikada bat sudurrean eta hautsi zidan. Hori momentuan bertan eta hor jarraitu zuten beraiek bultzaka eta momentu batean polizi mandoak eskatu zidan berarekin batera joatea eta ni atera nintzen konzentraziotik normaltasunez. Eta oinez joaten nintzen normal, eta hasi ziren ja saiatzen botatzen lurrera. Eskatu zidaten etzatea lurrean, esan nien ezetz, porque zegoen dena bustita, eta beraiek bota ninduten lurrera, eta jazta hortikan aurrera atxilotuta, eraman zidaten ospitalera zuzenean ikusita zaurien larritasuna eta dena. Eta ni harrituta nengoen, ez nekien zergatik nengoen atxilotuta ez ezer, eta gerore jakin dut eskatzen diatela atentado eta desobedientzia, esaten diate lurrera bota nintzela atxiloketa saiesteko, eta holase, ni hori gero ospitalean arratsalde osoan eman eta gero deklaratu nuen epailearen aurrean eta eskatu nion salaketa jarri nahi nuela poliziaren aurka jasotako erasoarengatik. Ni polizia salatu dut erasoarengatik. Oso larria iruditzen zait, Nafarroa Gobernuko langilea garen heinean, ateratzen gara hezkuntza publiko kalitatezko bat eskatzeko, eta erasotutak izatea kanpoko agenteengatik. Hori nahiko larria iruditzen zait, ni egia da faltan botatzen dudala Nafarroa Gobernutik eta babesten duten alderdiengatik, babes puntu bat, asko hitz egin da azkenengo asteetan suelo edo etikari buruz eta legaltasunari eta ez legaltasunari buruz, eta kasu honetan ni uste dut aktuazio bat oso larria izan dela, ez dela inondik ere legala eta are gutxiago etikoa, ez? Azkenean gu hemen ikastetxean saiatzen gara eta ni konkretuki irakasgaian ikasleekin eta dena, saltzen greba eskubidea zer den, oinarrizko eskubideak zer diren, eta ni uste dut pedagogikoki hau kriston desastrea dela, ikasleek hemen kontzentrara etorri diren nire ikasleak, ikustea baita ere kontzentratzea debekatzen digutela eta dena, eta nahiko pedagogikoki esaten dudan bezala, nahiko larria. Eta batez nahi dut eskerrak eman lankidei atera direla, eta kriston babesa eman diatela egun hauetan, familiei baita ere, eta batez ikasleei deitu nautela, idatzi nautela, eta oso eskertzekoa da guztia.